Gaurkoan arraun tertulia benetan interesgarria antolatu dugu eta ikusita nola Eskola Beliga datorren igandean hasiko dan, ba hiru entrenatzaile handi, teorian hiru talde favorituetako entrenatzaileak elkartu ditugu eta ezertan hasi aurretik ba aurkezpenekin hasiko gea. Mikel Orbañanos, Hondarribiko entrenatzailea, ongi etorri Mikel. Bai, egunon. Joseba Fernandez, Urdaibaiko entrenatzailea, ongi etorri Joseba zurire. Bai. Eta Jon Sansamendi, Orioko entrenatzailea, ongi etorri. Eskerrik asko. Nunbait daitek gazteati, ba, ez? Ba, ez dakit, talde bakoitzan helburuak, liga beira, temporada beira, zein dian, ez dakit, Mikeleatik hasita, a ber. Bai, bueno, helburu bezala gustatuko litzaiguke lehen gaurten ibili ginean mailan ibiltzia, ez? Hori seinale izango litzake, ba, bueno, aurrenengo postu tatikan nahiko gertu egongo ginakela, baina, bueno, behin astu gabe, ba, errespetu handiakin aurkarik egin behiratuta, beste astu gabe, ba, lehen gaurteko garailek bai ligan eta bai kontxan, ba, urde behi izan zela, talde hortatikan, ba, bueno, gauzak errexak ez ditugula izango, ez? Eta lehenik eta behin, ba, bueno, gure buruei begiratuta nahiko genduke maila txukun bat eman, eta gehoia ba ikusi, ez, aurkariak ze maila emateun, eta horren arabera, ba, ja, baloratu, ba, a ber, demoraldi txukun bat diteko gai gehan. Bai. Aurkarietako bat Urdaibaik izangoa, seguramente, hemen Joseba ez dakit, zen maila eman berdu orten, Urdaibaik. Bueno, ba, ikusten ari garen ez, ba, bueno, uste hemen Odaskatzen egian taldea ba, izan gaitezkela horre bizkat pautan markatuko deunak, ez? Eta gu nola baite horrekin ez dut esango konformez, ez konformez geratuko, baina bueno, nola baite elguretako bat bai betetzen dugu, ez? Hainbeste aldaketa eginda eta bueno, batez ere aldaketa baino lehenengo urtean eta bueno, lehenengo urtea dakarren egoera berezi hori, ba, adaptazio berezi hori bai ni taldeari eta taldeak niri eta ba, bueno, handicap, sortzen den handicap hori kontuan hartuta iruditzen zaite horren borrokan berriz ere egotearekin bueno, ba, helburua beteko genukela, baina bueno, ikusita ze talde mota daukan, ze filosofia daukan eta ze jende kalitate altuko degunez daukaun, ba, uste gote buruan eukiko dula, ba, ba, bueno, ba, estropara nagusietan, ba, saiatu garaiten alortzen, noski. Uh-huh. Azkenik, Jon, hori joa buelta berriz, hainbat urteren ondoren, hori joan helburuak, apal-apal itzen gai, pentsatzea, baina gogoantzikat, nola udazkenean esan zenean, ez? Ba, bat azuesteko atzeapena hori jota, osea, barkatu, ondarrak egitea Urdaibaikin, AZ-eko ligako estropetan iaz, 26, 23 segundu atzeapena, hori errekupero duzu, eh? Oez? Hori horretan, erakutsi horreko dugu. Ez, a ber, hori matematika besteik etzan iritsi bat. Hori erxa da. Demorak hartu, gehitu, estropa kopuruaz, kopurak inzaiatu, zatitu, eta hausia atzatzen. 22, 23ko atzerapena, media, udara guztin, hasieratik bukaraino. Hori lehen urteko realitate bada eta aurtengo realitatea ikusiko dugu. Zein dan, argi dago hori honek gauza asko aldatu diala, ikusiko dugu honeako otxarreako plantilla bertan ba, Bermeonare asko komentatzea, aldaketa entrenadoria arrolarik, nik uste dugu handik alde duen arrolarik, ba, bueno, izen ez behintzat nahiko ezagunak, eta atentzio asko ditzu, baina hori joan bertan sei arrolari eta entrenatzaileare aldatuta daude. Orduan, argi dugu ba, beste ba beste zehose ikusteko aukera handia dola. Ez dikigu gobia edo txarra izango hori esate dizu berri zuretan demostratu berko dula. Mm-hmm. Baina, bueno, asteako betire helbururen bat jarri berra dekazu eta guk, bueno, irute zaigu etxen ditugun datukin betire pixka kautela dakazu ez dakizulako aurkari ja ba, gehiago gutxi jo biltzea, baina guk dauzkaun datukin eta nire burun manejatzu ditutenakin, ba, irute zaite beti horrezko txanda hortan finkatuta egoteko eta horko jan pixkate, ba, bueno, elmada pixka ematen egoteko hainako datok baitu gula irutze zaigu. Eta hori buru bai esigitu behar dugu, baina helburu zehatza jartzerako ba, momentu honetan no, hendik nahiko bueno, ba, humiltasuna mantendu nahi deu, zeuretan ez dugu ezer erakutzi behar dugu udarako konbetizioan behintzat, eta behin esan izuten horrezko txana hortan benetan finkatze bali magea eguneko egun baten, ba gero bai, operak ez? Deste zeo zertaz itzein behar bali magu pentsatu behar bali ba, momentu, baina nik uste
pauso hori ematen bali badu, ba nahiko pauso hasiera bat emintzat izango gala. Ondillas. Filosofiak eta aipatu dituzu ez, hemen Urdaibaien kasuan da Orion kasuan, aldaketa asko, entrenatzaile aldaketak, baina Hondarribian kasuan, ba, azkenengo urtietako bidian ez, orduan bi filosofia desberdin bezala dira ez. Zenbateko eragina daka betiko bidia inda euki eta horrei jarraitziak, edo aldaketa batei aurre inberri izatiak, ez dakit. Gai interesantia ala irutzezat, entrenatzaile aldetik jorratzeko, ez dakit. Bai, bueno, gure elkarte bezala bintzat, elkartea filosofia bai garrantzitia ematia da bertako arronari di, ez? Eta alde hortatik an iritsi zait, ba, bueno, azkenengo urtetan lan handi egin deula. Jo, filosofia ezberdina daude eta errespetagarri dia danak, baina iritsi zait, ba, elkarte bezala ba, oso baloratu da berko lukela, ba, ondari binitean lana, ba, arrobiko jendeakin ba, emate zailorako bere garrantzitia eta gainetikan ez dugu aztu behar azkenen gortetan ba, garaipen handik lortu diala eta aldertatik ba, bueno, nire ustez behintzat, nik entrenatzaile behintzat, bezala behintzat lan hori asko baloratzen eta gero bai egitea da ba, askotan ba, arrunarin aldaketak dituzunen talde ba, filosofia berdina iztun talde askotan geho ba, horrek eskatzula bere denboa eta bere pazientzia urte batzuta emaitza hobiak lortzeko. Eta kasu honetan, ba, bueno, ba, gure aldetik hanba igual ez diriko horren beste aldaketa, horrek ez du esan nahi maila hobi emango deunik, baina bai lan egiteko eran errexu izango ala bai. Han besteko oztopoa da, talde berri batea jun, jende berri batekin, gauza galdatu berra, horrek zer bihurtzen dugu, Hondarribia zue baino pixkat koska bat gora egotea? Hasiera baten? Ni behintzat ez dut oztopo bezala ikusten. Aukera bezala? Hoi da, uste dute izan daitekela entrenatzaile bezala ba, bueno, ba, zure almenak demostratzeko eta zure lana benetan ormai gainoen jartzeko eta nuainoko aukera dakazun, ba, daukazun momentuan talde horri ba, tenateatzeko argi dago denbora gehiagokin ba, ba, bueno, ba, lan hori sakontzeko aukera dakazula eta ba, ziretan ba, izaten ditugun akatsak ba, bueno, ba, denborak ematen zu aukera ba, ba, lantzeko eta berriro ez errepikatzeko ez. Eta lehortatik oztopo bezala ez dut ikusten. Baina, bueno, argi dago filosofiak nola baite kontrakoak diela, baina uste dut, ni filosofian era baten edo beste nola daite kokatu beharrian gakoa, nik beti jartzen diote gakoa gauzak ondo egiteari. Eta egia da, ba, bueno, ba, leku batzutan aukera kasula filosofia bat era baten hobeto lantzeko, hobeto lan egiteko, ba, klub batek adibidez, ba, estruktura dei daukalako eta berak historian zehar bere filosofiei heldu diola eta bere estrukturari ba, ba, eman diola inbertsioa eta eman diola lana eta beste lekutan ba behar bada ba inbeste historia duten beste lekutan ba ez dezo aukera hori aurkitzen. Eta ba hori esaten una bideratu behar dezu ba gauzak ondo itea. Ba, ba eskar ondo eta bueno, eta zure almena hor jarri ikusteko lehen bailen. Zenbateaino baldintzatzen du talde baten historiak izateko era, laniteko era urtietakoak entrenatzaile bat horrea jutean ean, ez? Zenbateaino, zure kasuan joan hori jo barruen damakizu, ezautzezu, ez? Hori jo, ez dakit alde hortatik aldaketa hundik ez, ez? Nik uste hori sekultan baino gehiago igual ze momentutan. Hori jo, agian ibal historiak atik eta bate pentsatu dezake, ba, horrea azaltzen bali mazera, ba, gauz asko ja ezarrita daudela eta bide, indako bide bat heldu berri jozula eta gero hor zuk zerbait jarri, baino gero realitatea askotan oso ezberdin izatea. Eta adibidez nio hain etorri naizenen, realitatea esaldi baten lagurtuko izut. Terremoto bat berdeu eta zo zeintzak. Eta Jon Salzemen dira, terremotua. Eta hori hori jo baten, eta hori hori jo baten. Horret izanet, bai argi do, ba, segun ze karakteristika ze zaugarri dituen ba, klubatek, historia gatik, azkeneko traitoria gatik, bertako egoera gatik eta bar, ba, igual horrean lanea jute bali mazea, ba, ba goz asko ginak edo bideratu eta bilatuko dituzula, baina zirkustantzi batzuk, momentu batzutan izatea, ba, klubak izerriko zila estekaenak,
aukluan historiakin eta horrekin topatzen basea, ba hori retoria den berzu pizkat. Ni oraingo eguneko proiektuetan beintzat etorri nintzanen ba kluba nahiko larri ikusi nun sentidu hortan eta pizkat onartu zoiz, ba momentu hortan terremoto bat bertzuela. Horrek dakarkin arriskuakin. Eta orduan, bueno, itzen berreko egiten genituen da eta hor gaude martxan. Saiatuko gea alik eta terremotua balima da bintzat, no lesatu, Bai. Ez grado sismiko e hoiek aldan txiki dena izatea. Altia txiki dena izatea. Aldan gauza natural da normalena izatea. Horrek saiatuko gea. Ze aldau berri izan duzu? Lurrikara horren barruan, zertzean aldau berri? Nik ez dakit ze aldatu deun, ze nik ez dakit nola zian gauzak, azkeneko urtetan. Ni dakit ze egiten nahi gean, baina esto misterioa hondilik gan. Lan nahi sentido bat eman, eta sentido bat eman azaparte, ba lan nahi segimentu alik eta zehatzen eman, eta eguneroko atozu nahi, garrantzi handia eman. Ez egon zai. Baizik, egunekoai garrantzi handia eman. Eta garrantzi handia ematia esaten denen, ba, bueno, egun hortan bilatu nahi zenuna aurkitu bali maizu, ba, oso ondo, eta aurkitu ez bali maizu, ba, igual, ba hor segi behar duzula, ez da, ikasketetan bezala, ez da, ebalazioa espazu pasatzen, zerratik pasako, ozera, urrengo ebalazioko gaietara, aurreneko egin berda, hoxe, nik uste, garrantzia ondila eman, egun bakoitzeko lan nahi, eta ez egunak kontroli gabe, eta gauzak nola dituztin, ba ikusi gabe pasatzen ez utzi. Joseba, zure kasuan, pixat bada itzulera, ez, leheno, Castroko garaiete, golez, klub, ahondila, bueno, klutan ari ahondilak, ez? Baina hola irabazteko aspirazioakin, aukerakin, Urdaibai bat hori da, lehen aipatu duzu, ez? Azkar lortu behar da. Alde hortatik, aldaketa bada zuretzat pertsonalki, ez? San Juanen egon edo Urdaibain egon, irabazteko dagon presioa edo, ez dakit, eskaera edo nahia, beharra edo, ez? Horregatik, ez? Bueno, hoi, azkenean, relatiboa da. Relatiboa da, ze presio hori, bai Urdaibain eta bai beste legutan, Castron aipatu duzu eta imaginatzen naiz hori honetan da erradian antzeko izango dela. Presio gehiena dator gure burutikan eta gure taldeko burutikan. Orduan, gero hortik kanpo dagoen presioa horrekin kontatzen da eta nola baite bizi behar da. Baina ez daukago nola baita egunian presente hor presillo hori. Daukau gure presilloa. Nahi dugu hor egon, nahi dugu borrokan egon, eta nahi dugu irabazi. Eta uste dute bai Castro nala zela eta bai Urdaibai nola da. Eta gogo hori eta banderak mugitzeko nahi hori hor dago eta hori da presilloik handiena. Hortik aparte gustoko dezute prentxan eta kalean eta hitza erabiltzen den hitza bada eta bueno. Ja. Hortik ez da pasatzen. Mikel, zure kasuan hainbat urte, ez? Hondarribin, ez dakit da ama zenbagarrena, ama 16garrena, ez? Gaur egun, ez? Taldeko kiroletan da asko aipatzen da, ez? Entrenatzaile batek talde berian 3-4 urte baino gehiago, ez? Igual gehitxo, zuia 16garrenean zuaz. Horrek urtero eskatzen dizu pixkat gauza galdatu beharra, ez dakit, prestakuntzan, diskursoan, hitz egiteko garaian, edo beti berdin zabiltza, edo ez dakit. Bueno, beti bilatzen dituzu, ez, motibatzeko lan egiteko era ezberdinak. Baina, bueno, gehien bada jarrera nahiko lan egiteko nahiko berdintzua dabilkigulako eta beraiek gustu daudelako baita nire lan egiteko erakin. Eta ni baitan guztua sentitzen nahizelako, ez? Eta nire ustez urte horregatik anpasadia. Gehien bat, bai elkartia eta bai ni eta bai arronarik guztua sentitu galako. Eta alde hortatik an, nire joke garrantzi askoz gehiago emango. Baina pixak, kaso harrarua bada, ez? Mikelena, hainbeste urte toki berdinean, ez? Edo nola ikustezue? Bai egitea da, barkatu, enuke konparatuko futbol talde bat, arron talde batekin, esan nahi dut, futbol talde baten irutze zait, emaitz aldetik handare goen dikane presillo gehiago dutela. Ez dakit, futbola konparatu dut, baina beste kirola askotan igual, eta ez eraman garri gauz bat indugu eta horregatik suertatu ja. Nola ikustuz behar, kasu hau, egoera, normal. Berezi ja baino, ez dakit, igual excepzionala da, segurazki momentu ondan, hor puntan dauden
taldetan behintzat ba bakarra izango delako, ezta? Baina nik uste hori gertatzeko ba kondizionante asko juntatzi dela, ezta? Garrantzitsunak beak aipatu ditu. Ba kluba ba argi dago bere lanekin oso gustagola eta horregatik planteatzen jue urtea fundadun direktori bertan jarretzia eta argi dago ba beak ere suposatzen ba klubetik bilatzeuna bai kirol mailan eta bai suposatzen da zentzu guztietan ba gustokoa dala bilatzen duna eta zerratik aldatu, ezta? Gertatzeana askotan ez dira kirol asuntok bakarrikan zu proiektu baten zema denbora, zuk esan esun ziklo horiek eta askotan ez dira bakarrikan kirol arloai edo zure taldearekiko lanakin bakarrik baldintza dute ez daude. Askotan zure egoera pertsonalak ere konta dezake, bati bat etxetik kanpo zaudenen, ba, are gehiago. Zema ikasutan, ba, kompetizioan emaitzan preso zaude, hor talde hortan demora gehiago edo gutxillo egon. Baina gauza gondo diko aztine, ba, askotan zatizut, beste zirkustantzio batuk egon daitezke. Nik adibidez, aztire bat urte bateako jonitzen da zazpi urte pasan ditu. Eta zazpi garen urten bukatu zen, ba, hitz baten esan da, ba, anjal lan nik etxeolako. Ba, egin berreko egin da. Lan nik etxeolako, ez kirolarloai o jendeik etxeolako, baizik, bueno, ni momentu hortan profesionala nintzen, eta zazpigaren urtea eta gero etzian baldintzak ematen lanen jarritzeko. Etxon soldatik atatzen handikan. Yeah. Eta orduan ikizin dut, etxetik kanpo 200 kilometroa egon lanen ez soldatik ez baldin badoa hori argi eta garbi izatez. Eta horrez jatik bukatu zen, baina beste lanik ez dakit 7 edo 17 izango zian. Nik esaten joen, ba, bueno, urte bakutza bukatzen egin itzen godeu, eta guztu baldin mazadote eta baldintzak ematen baina, ba, aurrea, eta horrez 7 urte egon ginen. Zazpigaren aliatu zen, baldintzak etzian ematen, eta ezin izan zen jarraitu. Bermuda pasan izan, 4 urte izan dira, ez tekit asko gutxi dian, baina ez da Josebai ez animatzeko eta ez desanimatzeko, baina Bermuda 4 urte, ez tekit, Bastillon 8-10 edo 12 bezain intentsuak izan dira, 180 dana gauza honak, eta beti estimatuta eta eskertuko ditutenak, baina gorra da. Eguneroko dinamika, hango, bueno, ba, nivela, behak aipatu duen irabazi nahi hori barrundikan, da, irabazi nahi hori, eta horrei beti erantzuna eman berra, eta bar, ba, horrek baina esan edukena, itzaiten eginean zea hortan, hildo hortan, askotan, ziklo EPE horiek, ez diala, ez, bueno, askotan, ba, kluban menpe zaude, baina batzutan, zirkustantzi, kiro zirkustantzi, danak ondo eman dare, ba, beste batzuk izan daitezke, ba hori moztutzeunak, eta argi dago, 16 urtetan alako ikez, bueno, ba, punto, esan ezagun, txarrik eo behintzate erabaki drastikoa hartzera eramango izun, ba, zea txarrik ez eukitzia, ba, bai izan daitekela arraroa ez, baina, bueno, nik uste momentu enten bakarra ez da. Nik beha bezala bakarrik izatzen ditut, ba, bizi guztin klubaten egon dianak, baina igual ez, ja, profesional bezala, baizik, bueno, laguntzaile edo, bueno, beti bakluko jendia izan dena, ez da, baina bai nik uste txalotzen gua dela, bai Mikelen aldetik eta kluban aldetikan, alako, zera, mazio urtetan, suposatzen urte denak ez diala berdinak izan, eta hor jarretzea, bai, nik uste, bueno, arraroa baino excepzionala, esan gonte. Zu, Joseba, ikuste zea, klub baten 16 urte segidan. Hori zaila da pertsona batek bapatian bere burua ikustia egin beste urtez, baina bai izan duzu, bat ni neukan inundik inoa buruan San Juan dikan alde egitea. Honden urtean ni argi, gaina azaldu nien direktibakoik. Ni nabaitzen duen San Juanen nien itzala postua. Eta kasu honetan Mikel egokiri izan du, ba bueno, pixkat batzeko dena. Izan da direktiban apostua, jendea gustoa onda berarekin eta bea bai erraularekin, bai direktibakin bat egin du, ez? Ba nire egoera etzan hori. Eta hori bizitzen dezunean, ba bueno, gauzak beste era baten planteatzen dituzu, batez ere, ba, bueno, ba, Urdaibai edo beste talde batzuen aukerak mahai gainean dituzunean. Eta, bueno, azkenean, egoerak aztertzen dira momentuan, ikusten duzu ze egoeran zauden, eta ea aukerak, edo ea
aukera dagoen edo ematen den egoera jarraitzeko beste urte bat. Ba, bueno, ba, gehituz urte kopuru hori. Baina, bueno, orain urdai bain, egia da, ba, badiala boladak zailak urtean zehar. Etxetik hain urruti entrenatzea joan beharra. Batez ere, ba, aur txikia dituzunean, eta supono, hitz batean, ba, familiarekin ere bai ba, kontuak lotzia daukazunean, ez? Baina, bueno, ba, uste dut iskatu dituta gaudela kuiruro, ba, olako egoera kudeatzea. Eta, bueno, ba, baten edo besten, ba, lortzen dugu kokatzea dena, eta, bueno, ba, lehenengo urte, hau, uste dut esango nuke, temporada zegoenetik gainditu dudala. Yeah. Nola baite, uste zati txarra, txarrena pasada eta guan disfrutatzea tokatzea, konbilak artean jarri eta guan lana hor mai gainean jarri barra da, baina momentu honetan gustora zutitzen. Oida, disfrutatzeko gara jaipa du Josebak ez, galditu guztiak bakoitzai beste bi taldiak nola ikustu dituzuen, nola, motzen ez, Mikel, urdai behita hori jo? Adar. Bai, bueno, hori jo batik esan, dano pixkat, bagenekila aurten, ba, salto bat gora emango zula, ez? Bagenekin eta nire ustez ja etorri da. Osea, esan nahi dut, aurten hori jo aurkari zuzen bat izango deu. Ba, gehien bat, bereiek osatu duten taldiagatik, eta gio, ba, bueno, Jon entrenatzaile bezala iruditzen zait, ba, bueno, dano irakutsi gaitu da entrenatzaile hon bat dala, eta aldortatikan, ba, garantia emateu, udaran, ba, seguridadia hau behintzat erregularrak izango iala eta hor puntako hori jo bat ikusiko dugula urten berriz. Eta urte bai egatikan, ba, bueno, entrenatzaile bezala baita Joseba egatikan esango nuke, ba, bueno, dano irakutsi gaitula oso entrenatzaile handia dela, eta hona dela. Eta talde bezala, urte bai batek lehen berak esan duen bezala, ba, askotan eiz eta baja batzuk euki, geho fitxatutako jendia baitare nahiko urde behin arraunen aztan jendia nahiko arraunari kontrastatu gizatea. Eta ibiltzeet oso talde ona osatu dutela, eta baita ere ba, oso lehiakorrak izango dira laudara guztin, eta lehen esan diaten agatik ane bai ez, lehen gorten eman zuen maila agatik an, ibiltze zait beti izango dira kontutan edukitzeko treneru bat. Osa, bi treneru joko nituzke, horpuntan ibiltzeko bi treneru. Bai. Joseba, Hondarri eta hori joi buruz, bueno, uste dut, diala niretzako pertsonalki, bi referentzirik handienak. Hondarribia esango nuke, pixka bat eredu bihurtu dela azken urte hauetan. Ikusita nola egin dituen gauzak eta nola hasi den kluba eta ba hasitzeko era nola eraman duten eta nola pausoz paso eta egoera hain onak ez bizi izaten nola mantendu dute bere proiektua bere honean eta astoratu gabe erabaki zuzenak hartzen eta bueno, azkenean emaitzak hor daude eta uste dut hori ez onartzea pixka bat itxoen kontua dela. Niretzako hala izan da eta hala esaten dut. Aurten ikusten dut azken urteetan bezala. Ziurtasunez lanean, beti bere ideiari helduz eta hain emaitza honak eman dien arraunkera hori helduz eta, bueno, seguro hor ez dakit, favorito berba da ba, jarraipena duelako favorito berba da potentzialean ba, segura eski igual pixka gutxeago, iruen artean irutzei pixka gutxeago izango gula potentzialki batiota zitze egiten baldin badeu baina, bueno, gero beste gauzetan gu baino aurreago izan daiteke ba, trajektoria gatik eta proiektu berdina delako. Eta hori buruz, ba, bueno, ba, hori
izena hundiena da arraunean, eta netzako nik kirolari amorratua naiz, kirol guztia jarraitze ditut, eta beste kiroletan esaten da, ez? Baina, historiak bultzatzen du kirolean. Eta esan, arraunari batek, kirolari batek, bere autoexigentzia ez da izango berdina Real Madriden edo Rayo Vallecanon. Hori argi dago. Bere ardura hartzen du holako talde baten dagoenean eta hori baten gertatzen da. Iruditzen zait azken urteetan bere esentziari eskapo idiotela. Eta nik aurten ikusten nahi naiz horta buelta bat. Eta horrek jonek ekarri du. Buelta hori, eta behar bada, ez dakite segira upen esango zuen Jonek orion, baino... Urte bete esan zen. Baino, bueno, intentzioa ikusten zaino. Uste dut hori, nire zela argi dakala. Zer den orio eta zer behar du izan. Eta hori, hilabete guetan ikusi dugu. Eta... Beak matematika moduan jartzen zitu nugu eta iru segundu horiek. Baina, bueno, argi daukau ja ez daudela, hogeita du segundu, eta matematiko kitz egiten ere bai. Eta, bueno, azalduko den, orkestuko dugun borroka polita izan ditekela, eta, bueno, espero ezagun dena disfrutatzia. Baina, ezkenean batek, batek irasiko, baina, bueno. Gehi disfrutatzen. Jon, urtai baita Hondarribi, hola, motxia. Bai, Hondarribi ja... Seguru bat, esan hori, azkar esan da. Momentotan ez dut ikusten inungo motiboik, lehen gorte baina gutxu joi biltzeko Hondarribia. Eta lehen gorte nola bilizian ikusita, eta esan etena esan da, ba nahikoa esan hau ez da, ze indezaken edo ze mailatan egongo da nesatizut. Ez dut ikusten inungo motiboik, ez dut behiratu daitekena, behiratuta, plantilla behiratuta, lehen aipat ditugun, proiektuan karakteristika ezaguarri denak behiratuta, eta bar, ez dut ikusten motiboikan, ordu baino gutxi jo biltzeko. Ziakaso, nahiko talde arrolari gaztez osatutako taldea da, eta zerretik ez aurrera pauso bat, bai, ordu. Lehen gortekoa izango balitzak ere, argi do, horrekin dira zer gauzeta aspiratuko dula. Bermeok, igual, oso kanpotik behiratzen duen batek, onartuko du aldaketa asko daudela eta bere denbora berko duela eta hor estropak irabazten hasierati bukaeraino egotea oso zaila dela, baina pixkate barruxiotik behiratze duena, zerbait gehiago esatzen duena, bai, nik onartzen dut entrenatzaile aldaketak eta arrolari plantillan 6-7 aldaketa egoteak horrek denbora berdula, lana berdula eta konfiantza berdula eta gauz asko berritula, baina objetibok hitzein da, numerotan hitzein da berriz ere. Potentzial aldetik, potentzial fiziko aldetik anbintzat, Bermeo oso talde potentia da. Eta nik ustete brillo pixkatekin asmatzen duen bakuitzen, hori segitzea oso zaila izango da. Oso hori da, nik ustetena, kompetizioa hasi aurretik. Eman bertza jola margen hori Bermeoi edo inkognita punto hori, pixkate zea berri honek, komposizio berri honek zer ematen, baino potentzial fiziko aldetikan behintzat dikuste berdin edo beto daula. Eta Hondarribi jana esan dizutena, ez detela motibo ikusten okorri biltzeko, beraz, hobei ez dela segitzeko, asko ibili berkola. Azkenengo urtietan ez, urte gutxi hauetan, urtai gaita Hondarribi ez, burrukan ez lehian, orten hori joreak gehituko. Horre ekarriko ondori jo bat, traineroak azkarro ibiltzeko, bakit kondizio joak, baldintzak, egualdeak, beste gauzazko da bela, eragiten dutenak, ez? Baina horrek, lehia horrek emango dio mailari edo traineroen abiedurai beste goraldi bat. Bueno, nahi dutzei lehia izango dula, baina ez da asko alderatuko lehen gorten izan genuen lehiai. Aldertatikan gure mailan behintzat lehen gorten irutze zait nahiko gara exigentia juntzala eta saiatu ginala, alik eta azkar nahi biltzen. Aurtene, irutzen zait, igualtu xamar izango ala. Aldertatik anetze dirutzen maila askoz gehiago izangoan ikan. Lehen gorten oso askarri bildi behin ginen. Topia gauza berreztak egit, badaukaten ez daukaten ez, baina... Ja mugan dago, gehiago betu daiteke, beti dago betzea ez. Materiala, gauza galdatu iten dira,
Baina ez dakit. Gaur egun egin daitekenan ikusita, mugan zaudeteia edo... Uste dute, bizitzak beak ekartzen dula, listoiak bera botatzen dira. Eta esan mugak gainditzen dira. Eta hori lortuko da ere, bai. Azken urte horretan asko hobetu da, gehien bat irutzen materialean aurreakuntzak izan dialako. Eta gero ba, bueno, ba, kluben egitura gero bai onagoa dira, eta nola baite orokorrian lan gehiago egiten dalako arlo ezberdinetan, eta arlolariak bere almenak hobea dituzten laguntzaile daukate, ba, laguntza suplementazioak, medikuntza lanak, eta azkenean eguneroko, gaur eguneroko kirolariak bihurtu geha. Eta salto potentia egon da, baina hori jarraituko du, izaten. Berbada saltua igual txikiagoa izan ditekela, ba, bai, baina denborak beti rekordak botatzen ditu, orduan honekin berdin izango da. Eta, ja aipatu ezula, nik esango nuke, bai izan ditekela urte bat askarri biltzeko. Ba, irutzen zerelako, ba, ez dakit, berdintasuna edo, edo nivel altuan berdintasuna egotia, ba, bueno, azkenean ba, istutu, behartzen gaitu, ba, ba, hori, ba, buruak gehiago, gehiago jateko eta bilatzeko emaitzak, emaitzan alortzeko bideak astartzeko, era, era batzuk, beste batzuk, eta azkenean hortik, hortik da oso bekuntzak, ez? Uda haundila izan lezke, ez? Kanpoti baita eta itxura bentsat, politia eta ikusgarria, ez? Bueno, hori uste, espektatiba hori ila urtero egoteala eta horri betire izango ja alderatze batzuk urte batetik bestea, baino, baino beti nik uste egon izan diala hasieratik bi edo hiru favorito eta alde hortatik bueno, nik uste ikuskizuna ziurtatuta dola eta jende errikaz dola eta hori hori normala bada, ezta. Maila atletikan gehiago ibiliko gean o ez gean edo aurtengo estropak alekin ja azkarro izango joan ez, nik pixkan Mikelekin bat nator lehen urtean oso azkarro ibiltzen zela. Bai. Lehen urtean memori zain ez, baina Sevillakoa kenduta horneko estropa astilleroko erlojupeko izan zen, eta han emeretzi amabi olako bat izan zen, Mikel. Emeretzi amabi, amairu, ustelako horneko azte urun. Nik uste eta gaur egun igual gakoetako bat ez dala azkarro ibiltzia, baizik nola ibili, alegia demora horiek nola lortu. Ze helburukin, ba, nivel altun denbora... Aldi eta luzien, ez? Ez doaztu behar, liga formato baten gaudela. Liga formato batek ez dizu, liga disputatu nahi balima dezu bintzat, ez dizu usten espekulatzen. Eta gauza ba, lehen gorten nik usan bezala, aurreneko estropatik irazine bat zenun, ba, Kriston markak imertzen ditu da, eta liga irazine dole mazuk, Kriston markak itiaz aparte, ba, bi hiru hilabete, ba, beti neurri honen egon berezula. Eta nik uste hori dela komplikatu da, eta hori dela, ba, pixkat igual, atentzioa, ez da jartzi joan. Alek, ja, igual, estropa azkarro ikusi gabere, nik igual urte bukaren esango nizukela, ba, maila hobi hori honetan nik, edo ez. Naiz eta marka horiek ezin, eta pixkat behiratuta hona ipatu izutena, ez da, ba, zenba demora jautezean, ba, maila altu hortan, ez da, nik uste dut hori dela, gakoetako bat, betire liga formato honetan gaudelako. Astero, larumatik gande, aurreneko aste burutik azira, aste buru honetan bertan, gaina arrotzaleko zazpitan hasiko geha, horrezko txandako, gaueko behatzi terrikarte ez dira horretatik ateako, eta aurrenko goizien behatzi territan Portugaleten, hori ez da honen goia, ja gauza egiten. Aurreneko aste burutikan, gorputzea ja aurreneko muizkak enduko jo, eta nik uste dut azkarri biltzea bai, hortan pentsatzen nahi gala denok, baina ez tekit hori baino gehiago, baina bentsat horren eurrin, beren, ahi gala pentsatzen, bueno, nola zaindu mutilak, nola mantendu maila hori, nik uste dut gaur egun hori dela gakua. Baldin eta ez bada saltzen talde bat, baligatik paso egiten duna, eta baune konkreto batzuk prestatzia nahi dutena, ez da, agian alako talde batek, bain zezaken zirkustantzik ematen baina, ba, ez tekit, ba, rekor bat, eo, alako
potentziala baldin badu, eta yeah. zirkustantzik ematen baina, eta hortako mm. preparatze baldin badu, ba, bueno, ba, agian saltotxo baldin daiteke, baina udara guztien lehian egon nahi baldin badezu, ba, erituzei, ba, zaila bala denbora horiek, denbora horiek egon nivel hori gainditzea. Ja, yeah. egin apxak bukatzen jute, ez? Zue iruron inguruan itxen da, zue taldien inguruan, baina gau, ligan beste behatzi taldere badaude, beste leia politia, itxuraz behintzat, azpikua dator, ez? Hori ez da polita, eh? Bueno, polita, polita ez da arrazoia, baina bueno, polita ikusliantzat, ez? Eta guretzat ere bai, ez? Neiko azken urtietako berdinduena izan lehizke, jaisteko burruka hori ere, onola ikustezu hori? Estoit. Bai, nire ustez, ez tekik ikusi merkoa eta guen ikan goizo da, baina bai egila da, atzekaldetik anbeintzat, aurreko urtetan igual egon dira treneru batzuk, bai igual bizkat ja markatuta sufrituko guenak, eta guain a priori behintzat ez dut inungo taldeik ikusten hor sufritzeko gizango ja, baina iritsi zait borroka handik izango ala horratzeko talde horietan. Bai, errespeto guztiakin dudik gabe, emateunez aurren talde txo baten goa, baina geho hor treneru kopuru handik ja jotzet ba, atzeko postutan borrokan ibiltzeko. Bai, berdin, ikusten zuen zuega. Ba, antzeko, iritzen zait, hor, talde batzuen zako sorteik eskela arriskutsua egoera, espero ez badute horrego egoera baten egotea. Eta horrekoak batzuk egongo dira. Horren hori kudeatzen, berba da, ondaiteken egoera izan izagiteke. Entrenatzei bezala eta gero talde bezala. Eta hor gertaiteke berba da urten, ba espero ez degun talde baten batek, ba disgustu eramatea, gertaiteke. Eta oso bertin dute ikusten dute hori bigarren hirugarren tando, osea, lehenengo bigarren tando hori gola eta bere ibili daitekeela, eta bueno, eta beste lan ere bai. Ere bai, ikusten ditut taldeak ahalmenekin guri disgustu emateko. Gu hirurei. Eta horta holako egoera eta ere bai presto markera. Bai, hori da presio horrek eta bai, claro. Ekar lezake azpikok gora itea. Bai, gabe eta aurreko talde hanka sartze txikinak ba postu asko galtzea. Hori da, izan berun, ez? Hori da. Azkenen berdintasuna. Bai. Bai, Jon. Bai. Gorako hemen irukin nahi gaitziten, baina nik uste hainbeste urte adibeskaiku beha, hainbeste urte horrezko txanatik erori gabe dona, nik uste bat konsideratu bertza jola, hoen bi aste, estropak estropadia, itxasua da, baina beak amantzuen bandera lekeition, eta nik uste hor beti lehen urten berdina aipatzen nun, da irutzei eta urten aldaketak ditu, baina antzeko zerbait ikusten etela, ez da, amairukote potente elegante bat, bueno, ba gauzak ondo suertatzeanen eta bar, bai oso momentetan egozin disgusto. Egozin disgusto emateko moduko ez da. Lehen urten orgoik aldean San Juan ibili izan baita ere, aurten San Juan ere entrantzaile berria, proiektu berria, bat denbora pixkatu eman berko jo. Eta hor dikatzea, inkomita asko dazkat, informazio asko ere ez dakatelako ez da. Zierban ikustet oso plantilla detikan behintzat, ba oso, bueno, indartuta bagola iritu zait, txalupa noen dikan, ba ez du ikusi. Ba, bueno, zehazki zerrin dezaken udara honetan, baina, bueno, sintoma batzuk eman ditu negun eta pixkat asmatzen magoa irutzeit, ba, plantilla oso lehiak horre zango dela eta hor mutura resartzia bat gala, behintzat aurreko zeikote horretan, seguro. Eta atzen, igo berri dian Ares eta Ondarru, ba, Aresen informazioik ez tegat, tirandakagon are oso gutxi ez ditugulako ikusi da horten, baina, hiru horiek, gehi astillero, momentu honetan, Astillero lehengon San Pedrokin nahiko gertu bilia igande honetan, ez dakit hori esan guratzuan ez, baina ja aipat ditugu bost talde, omen itzitien nahi ginen multzo handi ja igual izango gala hor bera, ja bost izan ditugu eta argi ez dugu ikusten ze gertaretik egin. Hor nik igual itxuraz ikusten ditut talde batzuk beste batzuk baino potenteo, baina baita ikusten igual potentio ez dianak, eta adibide garbioa jarriko eta Ondarru, ba igual hobeto kudeatuko be, burruka hortan egotia, asumituta dekaelako hasieratik an, ez igual beste talde batek baino, ba, bueno, pentsatzu lako, ba, hasieratik an, ba, aurreneko txanda hortatik ies ingoela, ez da? Eta aurreneko hiru lau estropak, ba, asko markatuko be, suerte pitximate berda,
aurreneko lau estropaietan, bi erlojupeko, bat Portugaleten, bestia Donostin, lau luzetara, azken urtetan mentzat, txandatik txandara askotan balintza galatitea, kalen jokua, orduan, behin lau estropa horiekin da, orduan, zelkapen ikusita, segun eta zein dauden atzen daudenak, ba igual, behikuste de potentziala dun talde bat, baina egoera hori oso ondo kudeatuko ez duna, edo alderantzizkoa, ez da, orduan, ez tekit. Ba, ireki jo ikustet, ez talde baju asko daudelako, baizik, danan maila potentziala jeluta, edo bere mentalidadea jeluta, ba, ez tekit, ba, berdintasuna ondik ja ikustelako, bo, seiz, aspitaletan, eta, haber, ze pasatzen. Ez dugu aipatu Donostiarra, Eusko Labeliga dibuza egialako, baina esan barra dago Donostiarra orten kontuen eukibar degula oso serio. Oso serio goian ibiltzeko. Egon geha komentatzen ez, saio hasi horretik agian kontxan horrezko tandan ere tokia izan dezakela. Autagaia da, ez? Bai hori da, ez? Atzoko erakustaldia eta ahondila, ez? Ba, ez da git, ja, bukatzen juteko, ba, besteik ez, ez? Ezkerrak eman, Jon, Joseba eta Mikel, Berria Telebista gerturatzeatik an, saio interesgarri izan deu, sorte hon irurei, eta holakotan esatean bezala, ba, onena giraz dezala. Eta zuei ikusentzulei, ba, ezkerrik asko horroteatik an, Berria Telebistako saio honetan, ez dut uste azkena izangoan ikan, eta arraun denboraldi jaztea dihoa, dano gaudeko goz, dano gozatu ezagula denboraldi polit honetan, eta izango dugu alkarren berri. Horren arte.